ze ondo beti, Aitziberren ondoren aurkezpen egitea tokatzen zaitenen. Ze hor juten da puteatzea, eta gero, ez dakit nik puteo ondikane, ondigo egitea baukatela. Konfiantza asko behar da. Jende batekin, edo pertsona batekin txortan iteko eta oheratzeko. Aitziber Garmendia Mendizabal! Horrek ez egin inungo zentzuik, baina ja. Bakizu urrengo asten ere hemen nongo gehala programan. Venga, hasiko naiz prepatzen. Bueno, nik kultura eta jarriko naiz gaur ere. Nahierak esan duen bezala, larun batean, martxoaren 27an zeunda. Antzerkiaren nazioarteko eguna. Barre librea ostegunean ikusten dezuten ontzat, etzi. Igandean ikusten aizeaten ontzat, atzo. Eta nahieran edo sare sozialetan ikusten aizeaten ontzat, utzi. Zagit. Aber, antzerkiaren nazioarteko egunean ospakizun asko egiten dira. Besteak beste, hemen Gipuzkoan Donostia antzerki saria banatzen da. Hemen esan dut gu hemen gaudelako Donostian, alegia. Nork irabazi du aurten Donostia antzerki saria? Fadoak entzuten zituen gizonak. Osea, kepak. Bueno, kepak egon, eta bere lantalde guztiak, eta hemen gure Geta zuzendari, haupazuek! Baina ez dugu honetaz hitz egingo, ez gara hontaz aritxuko. Antzezala ikusi ala ere, ikusi merezi duta. Antzerkia zaritxuko naiz, eta antzerkigile moduan antzokietara etortzen zareten hoi kontzeptu oso garrantzitsu bat helarazi nahi dizuet. Itzaldu telefonoak ostia. Eta hain zaila alda. Hainbeste, aber zuek, aktore zeaten, no? Bailoki, zuri gero ingo izutu referentzia. 10 funtziotatik zenbatetan, haitu zeate telefonorik entzun gabe. Zenbatetan, gutxi gora bera. Bat bera, ez? Ez benetan, lotxagarria da. Bailoki, zuk ulertu dezazun, emanaldi batean telefonoak jotzen diona da, gutxi gora bera, karrera batean animatzera erdi-erdiraino atea eta erori arazten zaituen hori. Hoi da, gutxi gora bera, bai? Ez dut ulertzen, benetan, emanaldia hasi aurretik, ahots batek garbi esaten du antzoki gehienetan. Itzali telefonoak mesedez. Bien, ze momentutan erabakitzen dezue, ez dala derrigorrezkoa, ez dala beharrezkoa kasu itxa, ahots horri, ez? Okerrago, ze momentutan erabakitzen dezue, vibrazio moduan jartzearekin nahikoa dala. Ze uste zuen? Osa, hoi ez teula entzuten. Vibrazio ez teula entzuten. Telefonoa joka hasten momentuan, bere jokabidearen arabera, ikusleak 3 motatan sailkatu ditut. Bat, vibrazioan jarri duen hori, telefonoa joka hasten danean, berea ez dela irudikatzen duen hori, disimulatzen saiatzen da, eta guk oholtzatik hau ikusten dugu. Kontua egiten gala, eski amotzak. 2, Txaianen torero abestia atope jarrita daukana. Mobila jotzen hasi orduko, astoratzen hasten da, ez dakit nundik. Eta esaldi mitiko bat botatzen du antzoki guztiarentzat, AOPK, baina ez aina AOPK. Torero baino dezibelio gehiagorekin. Zitzaldu dut, zitzaldu dut, eta oire entzun egiten dut, zitzaldu dut, zitzaldu dut ez. Zikira esaldia esan ondo, ganoraz. Si uste nuen itzali nuela, si konbentzituta neon guztiz itzalita neukala, si errebisatzea bakarrik ahaztu zait, si etemesinoa naiz, ojo! Bai, gaina erantzun egiten dute. Bai, eta entzun egiten da. Teatroa nao! Que estoy en el teatro! Gero dituko izut, ez telefonik hartu, sikira itzaldut egon zaiz paken isili favorez. Ta 3, butakan lasai eserita daun hori, bapatean eusko gudariak jotzen hasiko da bere telefonoa. Bea baino poltsoa handiago bat darma, berskakoa, bai, berskan ere badaudelako eusko gudariak, eta barruan bila hasiko da, telefonoren bila, ez du aurkitzen. 2 besoak sartuko ditu poltsoan, ez du aurkitzen. Gure antzezlanak aurrera darraet, eta bitartean irrintzi bat entzun da, menditontorrean. Eta berak burua sartu du poltso barruan, ez du aurkitzen. Gerriraino sartu da, ez du aurkitzen. Azkenean oso sorik sartu da bere poltso barruan, eta ez du aurkitu, joder. Eta ja hor ematen dik gogoa, emanaldia geldituta esateko, ostia, sikira jarritzek ez ukabila hola jasota duintasun pixka batekin telefono isildu artean, ostia. Labur bilduz, urrengoako badakizue, itzaldu edo hegaldi moduan jarri.
Eta ez lasai. Osa, abioian ez bazaudete eta hegaldi modua jartzen badezue, ez da iruzurra, ez da trampa, osa, kode penalean tipifikatu gabeko delitua da lasai. Eta gaina inor ez da hor kontrolatzen, aber zein daun abioia barrun, zene jarri duen hegaldi moduan. Hala ere, txoin, hemen aprobetxatuko dut beste aholku bat emateko edo eskaera bat egiteko. Hegaldi modua baino gehiago behar genuke guk hemen emanaldi modua, ez da idea txarra. Beste gauza bat, funtzioan zehar telefonoari ez behiratu, ez. Zuek igual ez dakizu, ez zeate konturatuko, baina behiratzen diozuenean, osea, behiratzen diozuen bakoitzan aurpegia urdin iluminatzen zaizue gusiluz puta bat diozu. Karo, eta ja hor gugoitik behira hau denez, burua jaten hasten gea. Aspertuta dengoa eta igual WhatsAppean dabil, igual luze xamarra egiten nahi zaio eta ordua behiratzeko atera du. Familia artekoren bat hilzorian dauka eta kezkatuta dago. Ze pasatzen da, jakin nahi dugu, estenario gainan gauden, ogostia. Funtxean, beste ikuslei zor diezun errespetuaz gain, hau da ulertu behar duzuena. Ez da pelikula bat, bai, pelikula batean ere ikuslek errespetua zor dute, baina, ostras, eske antzerkia da. Bertan gaude, bizirik gaude, holtzan lanean gaude. Eta holtzan lanean gaudenok ere bi belarri eta bi begi ditugu. Entzun eta ikusi egiten dugu, orgoitik. Jangoikoa bezala. Dena atzematen dugu. Telefono deiak, gusanito paketeak, eta WhatsApp mezuak. Baina, bueno, aste santua bertan da, eta nik ere jangoikoak bezala barkatzen ikasi beharko dut. Bitartean, karameloak etxetik zurituta ekarri favorez. Eskerrik asko.